Beti esaten dugu, berdintasuna bakoitzaren baitan hasten bada ere, talde lana dela beharrezkoa, elkarlana. Eta formalki gaur sortu duzuen bai sarearekin argi geratzen da berdintasunaren aldeko lan kolektiboa egiteko prest zaudetela. Zorionak berriz horregatik. Sareak beti izan dira importanteak berdintasunaren historian. Sareak indartu egiten du berdintasunaren aldeko lanaren eraginkortasuna. Eta sareak erakusten digu gainera talde lanak duen indarra, gure herrietako historian auzolanak izan duen modukoa.